Bueno, azteko Donostia zutan 1813ko elkarte hasieratik ba, bere lana eta bere esfertzuak jarri du ba, 1813an Donostiarrei gertatu zitzaiena eta gure lana hasieratik izan da hori memoria hori errekuperatzea eta hor daukagu izpide 79 testigantzak gaudenak hor udaletxeko artxiboan eta horren arira pues gaude lan egiten, ez? Eta alde batetik abuztuan hau atera dugu berri papera deitzen duguna, da garaiko formatoan eginda, euskeraz eta erderaz eta 10.000 ale atera dugu eta banatuko da egun hauetan aste nagusian ja hasi da banatzen eta bueno, hemen jasotzen dugu pizkat esan dut espiritu hori, ez? Gero beste aldetik antolatu dugu 25ean horrengo igandean testigantza horien irakurketa publikoa, egia esan da, komplikatua da irakurketa publiko hori egitea, zeren dia 100 folio eta, bueno, segin dugu pizkat laburpenak, eta irakurketa publiko horretan, eguerdiko 12:30 hasiko dela bulebarretik, izango dira persona desberdinak irakurriko dutenak, eta horren artean dago alkatea bera, Juan Carlos, Clara Badiola aktorea, Félix Garitano San Vicenteko parrokoa, Txaro Arteaga, Clara Badiola aktorea, bueno, horren bestean beste horiek izango dira eta gehiago, ez? Orduan hori, asmoa da 12:30 hasi bulebarrean eta egitea ibiltaria eta pizkat Baldezarrean gertaerak egon ziren leku berezietan hor geldi eta irakurri testigantza horiek. Eta gero beste aldetik prestatu dugu ere itzaldiat erderaz Dr. Camino liburutegian Toti Martínez de Leziaren eskutik, hori izango da 28an asteazkena 7an eta hurrengo egunean 29an mai inguru bat hemen San Telmon 7an ere eta hor parte hartuko dute Jose Antonio Espazio, Iñaki Gaina, Itxibera Etxeberria eta Jose Austin Arrieta. Eta bueno, dana dijoa pizkat hasieran esan deten arira, ez? Hori argitzeko zer gertatu zen Donostiarrei fetxa horietan eta deno jakitea pues zer komemaratzen dugun eta zer ospatzen dugun. Eta bukatzeko, 31ean bertan, joan den urtean egin genuen bezala, antzerki bat gaude prestatzen, Plaza Berrin, Konstituzio Plazan, 12:30 hasiko dena, eta horre ere, pues, jende asko parte hartuko du, eta horrekin nahi dugu ere, saiatu, hau zabaltzea, eta argitzea. Bale, mila eskerrik.